Ni Elene Guridi naiz, 21 urteakot eta Realian jolaste bat. Debuta lehenengo mailan Bartzelonan kontra. Ez da egite, amestu leiken olako zehozer, baina izango zen oso polita. Bueno, bai, egiz esan da nahi be sorpresas hartu noztan, Osea, manekixen aukerak eusela jolasteko ez, azkenian horraztian ziar kopako semifinala hauen tartian, eta bai imagineiken igual aukerak eusela debutaiteko taldeko beste batzui deskansu emuteko ez. Baina nebena imagineiken zen 11koan urtetia. Osea, horrek bai harrapon ez dara sorpresas, baina egiz esan oso pozik eta asko disfrutauta. Barruan, jokoan dagoenean bat, kontziente da aurrian ze talde dakon? Bai. Baina bai da gisa gero ja, behin arbitroak Algeria pitautakoan, ja dana azketatzula eta zuro jokoan zentraileza dela ez. Ekigun ze aurkari geukan aurrian, hori evidentia da ez, ligako eta momentu honetan ikuste dute munduko ekipo onenetaikoa onena ez izatiarren. Baina, zuk esatuzuna, azkenean behin jokua martxan jarritean, ikuste dut hori ja tamaina batian astu ituzula eta zure jokoan zentraikizala. Izan leke, helburu bat, amez bat, bete dagoela Helenek? Bai. Azkenean ni Realian sartu nintzanetik egun honekin amezketan eben ez. Ez dakitu azkenean noiz hau da, baina egunero itozu lana hortarako eta zure buruan beti hor dago ez. Eta gisa zen oso pozik eta holako aukera beste gehiago muten dian. Lehenengo taldean barruan dinamikan egonda ikusten da talde profesional badala dudabarik ez? Bai. Gisa zen emakumezkoan futbolak asko progreso da azkenengo urte honetan eta Realak behakin batera inau aurrera ez, asko profesionalezo da jauzia eta hori nota jenda egunerokoan, entrenuak goizetik itxaskotan, han bertan jan bazka itxamute askotan, eta holako gauza txikitan bai nota jenda profesionalidea eta gisa zen alde hortatik oso ondo. Debuta Bartzelonan kontra, edo kopako finala Bartzelonan kontra. Ja ligan, talde honden kontra jokatzea baldin bada, final batian, zaila da, final batian are gehiago, baina ez dakit. Azken egun honetan, fetxea badator, urduritasuna ikartzen duzue? Bai, gu bakigu ze aurkari dakun aurrian, bakigu kontziente gara ligako emaitza zein izan zen, baina azkenian final bat da, edo zer gauza alda pasau eta guk nola ez gure partidik dana jarriku kopa hori etxeak arteko ez. Eta taldean ez dakiz ez, baina nik pertsonalki bai nota jote ja hola urditasun apur bat hemen tripan. Eta ez dakit pango nahi zenu ez, baina seguru gertutik bizikotela o gradan o kanpoan egonda eta esan dakoa espero kopa hori etxeak artea. Zer dako, aurtengo zuen denboraldixea izan da, ez dakit esan irregularra izan dela ez, gisa da azkeneko urtiak oso onak indituzue, eta apur bat jaiten danean maila, muten dau, taldeak ez daula ez errin. Hori dana zuek, barruan, jasoten duzue, kanpuan komentatzen dana, esaten dana? Bai, gu azkenean kontziente gara, temporadako lehenengo partia oso ona izan zela, eta azkenengo partia honek ez da bitzela gurune emaitzak urteten, nahiz da joku hona egin, batzutan ez da guru moura urteten gauzia eta eminun bakarra da egunero lanian jarraitu eta situazio aldaketan saiatu. Kanpotik esaten dian gauza, nik uste ez da eskola asko afektaiken ez, azkenean ez datzutenak gurien zentraiken gara, egunerokotasunean eguneko eguna emuten eta situazio hori bueltia emuten saiaketan. Hoi dela gutxi jakin dugu, Natalia Arroyok ez dagoela jarraituko urren urtean Reala zuzentzen, pentsatzen dut, pena sartuko zebela albiztia, izan behakin debuta dozu, ezta, lehenengo mailan? Bai, gisa zen pena hundixan mutu aztez, azkenian
zuk esazu moura beak emundo lehenengo mailarako salto hori emuteko aukeria ez, o debuteiteko aukeria, eta hori pena hundixakin ez, asko ikasiot behataz, asko disfrutau dut, eta bueno, azkenian etapak dira, bizitako etapak, arrazio ezberdin jatatik hola suertau da, eta ni bakarrik eskerrak emutia aukeria mun izanatik, eta espero etorkizunean behari dagoen lekuan ondo fatia. Demoraldi bukerara heltzen gabit, bai ligan, bai kopa txapelketan, eta hasi ordi galdetu dotzut. Urren urtean Helene, ez du esango Donostin, ze ikasten beta basabit, baina futbolian ala oinazten dira, benetako negoziazio horreik. Bai, bueno, niri aurten mugatexak kontratua, diok ez dakit etorkizunean ze pasauko dan, bueno, ni goin temporean diok ez da bukatu, oentan nau zentrauta eta gero etorriko dienak, baina esatututena. Donostin oso guztuan hau, karreria bukatu dut, así que ikasketatik librau hile naiz, eta etortzen dana etorria, aurre ingo. Futbolien seguru, ez baldin bada Donostin beste nun baiten lekutxoren bat egongo da, ezta? Bai. Azkenian, nik ez gura ari hau mostia ez, oin 21 urtekin, eta oin jala gutxi debutauta, nik uste dut ez dela oin futbola izteko momentua, eta ez realian beste leku baten. Baina zaututan ni Donostin nengoz oso guztan hau. Lezinua astuta ja? Bai, guztiz. Kostau xaten, azketia, azkenean hori oso lezino gogorra da, eta alderdi fizikoaz gain psikologikoa behin berez jolazten hasi jabe hor segiten dago, baina zaneke behin astutela eta guztiz zentrautan hauela etorkizunean eta atzeko dana atzien jareta. Psikologikoko izatik, bilurra amuten dagoelako hasieran nankia sartzia eta olakoak? Bai, azkenean belauna ez da izango beti izan zen berdina, orduan betiakotzu horre bilurrak, dudak zure buruan, baina nik uste dut denpora kontua dela, lezin hau zurruidu dagoen danak montondan ulertuko ztai, eta nik bentzat suerte aukidot ondo gatu xatela belauna, eta hori burutik apurrat bilurreik fanik jala. Askoainen indugu itzordua, hemen hasi zinen? Bai, hemen hasi nintzen. Horrek ez dira, atzerako horrek ez dira azten, ez da? Hemen hasi nintzen, mutiakin jolasten, akordaien naiz, futbol eskolan. Neska bakarra? Neska bakarra, gero Eider eta Malen sartu zian, eta bero kuadriako beste hainbate sartu zian futbol eskolan ez. Baina bai, inoiz ez da azten nundik etorri zan, eta nik aloina betikikot nire bidetzen esan ere taldia izango da ez. Eta hori, aloinari bezkerrak emutia azkenian hemen lehenengo pausak emutia albideak etiarren, eta ez, hoxe. Hemen egoten zenak asko gainen, nik uste dut Helene segidan ikusten zen, oso abila zinala baloiakin, muti asko, baino asko oso bihaua. Ez ekigun helduko zeinan onaino, baina garbi ikusten zen, futbola zala zuria, ez? Anaiakin be futbolien nibelitiakoa zara. Bai, nik sorte eukidot, txikitati beti eukidotela anaia horre nire guzto iguala konpartitzen, eta beti kale urteten ginean baloi batekin urteten ginean. Hane lagunakin juntau eta bizudaerakin porteixa batin, eta dozein lekutan futbolien jolazten. Eta hori, izatzuten, txikitati beti guztoko izan dut, nik uste dut, klaro eukidotela ze kirol zan neria, eta garbi ikusi da. Zunexe dozu, futbola, ez da zenian futbol zela izan, zuzenean ikusi ala telebistaz? Ni prefiero zuzenian ikustia ez, azkenian ez da iguala hor bizitzezune ambientia ez, beste modu batera bizitzezu partidua. Suertiakot anoetako sozio izatia eta bertako partidu danak ikusi ahal izatia eta gizazan asko bizitzot. Lehenengo mailako dinamikakin aipatu dugu, eukuien duzu erlazioa zubietan mutien lehenengo taldiakin? Ez. Eurak, difizio
edifizio bastante dauzu bietan, eta bueno, bakoitzak bere edifizioako eta bizitzia aparte egin du. Osea, ez gara... Naiz eta ordutegixak koinzidiu ez gara inoiz ikusten, ez kruzaiken. Danok azpimarratzen dago ez, Zubietak nolako azpiegiturak dituen eta zuen kasuan be ikusten da. Bai, gainera oin urte honetan dabiltze emakumezkoan dibizio bat sortzen, Zubietan bertan. Eta bueno, nik uste dut hori importantia dela ez, etorkizunean datozen neskatia danairi ahalik eta zerbitzu honena emuteko. Egisa da era berian, anoetan jokatu da zuenean nesken derruxak eta hola, jende mordoska bat hurbildu dela eta Zaragozan be saliak egongo dira. Horrek esan gura dau, zu esan duzuna ez, emakumeen futbolak badoiala bere bidea iken eta Realak eta Atletikek eta beste talde batzupe zuen aldeko apustu zendu bain jauela. Bai, espero Zaragoza jente asko animaitia, hande oinala 5 urte Gerranako finala izan zanean 2000 bato animauzian, espero Zaragozara 2000 o gehiago animaitia. Eta bai, ikusten da, gerozta jente gehiago hori ez, gerozta jente gehiago interesa kola emakumezkoan futbolan inguruan ez, eta nik uste dut ezin garela galditu, hau azten fan bidala eta etorkizun batian ondiok eta baldintza hobiak eta dana hobia lortzeko. Eta emakumezkoen futbolari buruz kritiki egiten dagoen horri esango xau, behintzet behin ikusteko emakumezkoen futbol partidu bat eta ostian emuteko iritzi ja. Bai, nik beti izateot iritzianak respetabilia diala ez, baina bai da gisa jente asko berba egiten dauela askotan ez ebe jakin marek eta berba ikiarren ez. Zuk ezazuna behin ikusten bau emakumezkoan futbola eta ez batxeko guztaiken oso errespetabilia da, baina aukera bat emutia esan gaizki ongo. Suerte, Zaragozarako, jokatzen baldin gozu perfecto eta bestela be, sorterik onena, eskerrik asko Helene. Eskerrik asko zuri.